Donostiar gehienon lan eta bizibaldintzak etengabe okertzen ari dira, eta eraiki hitza da azken aldian hitzetik hortzera dabilena. Turismoan oinarritutako postalezko hiria da eraikitzen ari direna hain zuzen ere. Zaintza lanen banaketa eza, etengabeko prekaritatea, gutxieneko soldata propioaren ukatzea, etxebizitza duin baterako sarbidearen urraketa, zerbitzu publikoen privatizazioa, bizitzaren garestitzea eta oroar langileriaren sektore ezberdinok jasaten dugun diskriminazio eta zapalkuntza eguneroko ogia bilakatu dira. Kapitalaren erasoen aurrean, donostiar langileok gure buruaren jabe izan, bizitza bizigarriak izateko eskubidearen alde antolatu eta ofentsibara pasatzeko unea dala argi dugu. Zurekin batera, langileon Donostia eraikitzera goaz.